Ahí. Esto. Va a jugar. Vaya, no en su ciudad. Vaya, vaya, te digo unas. Se le PowerPoint que estoy preparado. Mientras están es PowerPoint preparado, va a ver solar y el modo único. Vaya. Bueno, PowerPoint preparado, vaya, bueno. Geroko. Bueno, igorren, onde la sortzi urte, eldu gintzesan, ene udaletxera, plataformean izenean, ba, ongintzesan, PNVek eukon, gehiengoa, eta ba eukon, oposizioak beste birriten boto. Orduen, eureri plantetan gehiuntzenean, parte hartzea esatu eskuen, errik parte hartu dago, gehiemon emondosku guri, eta orduen guki hau behar leku handiagorik ez dugu hartu behar. Oposizioakoak zeukeratu gindun, badibes esarrite zeusien butakak. Ja, kulturetxa zelangoan izin basan, ez. Baina butakak, haber zelangoak erosi basiran, bai. Bueno, hori ez dugu plantetan parte hartzea danik, ez da? Alan dabe, onartu behar dugu ikorreko esperientzie, hasi baino ez talain, sortzi urte okin arren, eta prozesu luze bat dala, ez da? Parte hartze kontzeptuagaz, argi hartu behar dugu, aurrekontu egeta dira bigarren plano baten. Hor da, aurrekontu parte hartzaileetako egune, aurrekontu eninguruen gabiz berbaz, baina parte hartzea martxan ipinten dugunean, beti aurrekontu ekatzetik egongo dire. Ze, edo zer goz eskatuten danean, reflejo eta okima da aurrekontuetan, ze dirue izango da. Eun euro izango dire edo milioi bat euro. Beha beti diru, ez da orduen, alegin du behar garana da parte hartzea sendotuten. Eta horrez esan gure dago, batetik, informazioa, hori da parte hartzeko lehenoko puntua, eta bigarrena hartu mo zuzena. Hala, alkateak edo zinegotziak ez da izin behar fantasma bat ikusten dugune, eta pentsetan dauena hor dauela asko dakilako, eta guztiri ez da, erritar bat gehau, hartu duena kompromesuet, eta bere kompromesu da bere herriekiko, ez udaletxeko laborman barruen. Orduen hori izin zen, ondela sortzu urte udaletxe sartu ginenean kontuatu gintzena, ez? Gintzesana. Erabaki ginen, parte hartze izin mozala gure ardatza, zaitik, baigorren izago aleko parte hartzeik esetako bez. Herrik asko parte hartzen dau, osea, herritarrak elkarte asko eko uso, geita amar bat elkarteko guz herrien, eta jende asko mugitzen da, baina alde batetik egoan herrie eta beste batetik egoan udaletxea. Orduen, esan, bueno, bau gengo dugu, zubilana, eta orduen hasi ginen parte hartzea sustatuten. Aurrekontu hori begire, zer ingenu nigorren, eta humiltasun guztiagaz, ba, bapes ginen ekonomistea, etxakun guztetan ekonomia bapes, eta orduan erabili egin du, erritarrakaz lan dute. Ez, eiten txosten batzuk, hau dena egizatzen da, oposizioan, zauzin erritzago, txosten batzuk oso lan duek, non guk alternatibat presentaten geuntzen PNV-ri ekonomilari egin dut. Eta, no, PNV-ri totzen, udaletxeko ekonomilari, ez dutzen egiten bere partidukoa. Eta gara, eta gure iztozko nemoten aukerarik ekonomilarien abilteko gure proposamenari informea motuko, ez? Orduan, zein gendun, batetik udaletxea ireki, gu, zinegotziek hilean baten zabaldu egiten gendun udaletxea herriko gaiak tratatzeko eta edozein herritarrak nahi eban gaia ekartzeko bertara. Horregaz, zen lortu gendun, bat PNV guri udaletxeko biltzak entzea. Ze, eragin egiten gendun. Entera horien eroski bat egiten nagoa zela, herri batzara deitu genuen udaletxea, eta merkatari elkartea sortu zen, non bier euren egun askatuko duen igorren. Ambulateko murrizketak egon ziren, sortu duen eskualde guztiko mugimenduek, martxan ipintea, eta igorren ekona zentrua eta arratioa osasuntzu sortu zen. Eta hirugarrenean izan zenean PNV-ko ustelkeri kaso zinegotzi emandako lizentzia batzuk ilegalak eta horregaz usteaz, baina giltzak kendu diozkun, ez? Ba, neguan iten gindun plazan kaian, ez da pastan ez ez, partatzak hori dena, behar. Orduan, aurrekontu hori begire, guk egiten duen planteatu esan, bai auzo batzarra horretan eta beste auzo batzarretan auzoetara joan data, jendeak ekarritako planteatuak batu, zentzuzkoak ze iruten jakuzenak ezilako interes pertsonalekoak, baizik interes auzokoanak, batu eta udaletxan aurkeztu. Eta emendaki osoko emendakin bateaz PNV-ri aurkeztu. Eta zaitik osoko emendakin bat, gu plantetan ginduleko PNV-ek egiten zaben, aurrekontue esala herriko aurrekontue. Parte hartze barik, eta ez bakarrik herritak, na, oposizioan parte hartze barik egindakoak zirenez, bazepila inongo legitimidadenik.
Orduan, guk horreri osoko emendakin bat aurkezten gehintzen. Eta horregaz, burukomin handiago bat barik egiten genuen kriston lana eta oposizioa gobernuen egoan alkatean. Hau dinot, zegoen, ba, herri guztiok izteko guindar bardin eta eremuek, eta bueno, ide bat egiteko zelan egin aldan. Era oso, oso simple batean. Hartu eta herritarrak asegon eta batutetan informazio hori informean eta udaletxera. Adibidez, aurreko pasatzu, ez, kezo pelako ez da pizin despiste bat. Ez lehen. Adibidez, Carlos Sopelako proposamena dalako oposiziotik egindakoa eta oso oso interesgarri. Sopelak eta Igorrek dekogun antzekotasune, ba bueno, ba da igual parte hartzeari eta herri informetari ba garrantzi emon dotzegula azkenengoko 8 urteetan, ez? Hori, fijoko sin modu Igorrek esteko indartzik eta ba bueno, proiektu epa dago, Antzeko oso egiteko erreka bastarrean. Ba bueno, hori ikusiko da, nozingo da. Baina eta bidoin alkate eta bera da bidoin horregaz, baina, bueno. Kontu da, adibidez, Sopelak oinarri izizen desberdin, Gu, biluzi, eldu gintzesan, eta ziren lantzen momentuan erriko eragileakaz eta auzo irekin. Ba, adibidez, Sopelak, azkenean gola urtetan segin eban oposizioan, herri programa landu, eta herri programa horretan, karo, enbeste hilabetetako beharra eta enbeste eragilegaz egon da ostean, hori egin lau urtetako aurrekontuetako programa. Hau da, eurek programan agertzean guztia kuantifikatu dirutan, eta plasma, ba hori, badi ez, kultura Larrabasterra, kulturetxe bat edo kulturgune bat egin nahi dut hori Larrabasterran, eta hori gobernuan egoan partiduak ezaben ikusten. Hor dugu, guk ikusten dugu, 15.000 euro gaz landu aldala, aurrekontuetan ez dago zez, eta aldea zeinan, ez? Eta lan guztiegaz, emakumeentzako harrera etxe bat, bide gorria, herriko kale batzuk peatonalizatu, hainbat proposamen desberdin agertzen dira, ez? Udalbiltzan parte hartzea, gauetan udaltzainak jartzea gauetako zerbitzu egoteko, eta kalkulatu eben zenbat diru beharko zen horretarako, eta PNV proiektu bakarrak kenduta egin alzan, zala parkin bat. Parkin bat kendu eta hain alko ziren eurek proposatzen eben proposamen guztionek ikusten dira. Ez da, labur. Presoanean, guraso entzako, Kirola, Euskera, Kultura, bertako elkarteak diruz gehiagin laguntzeko eta euskeran ikasteko, euskera ikasteko, ba hori ikusten da, ez ba, 0-2 urteko zentrue eta hainbet gai, ez da. Orduen, gu sartu gintzizan lanbeakuten inguruen aurrekontu parte hartzaileak, San Brasilen ibilizien orduko denporeetan, Diman begin zan proposamen bat, eta gu zentratu ginen hasieran aurrekontuetan. Egiten genituen batzaz guztiek izian parte hartzea, eta aurrekontuetako zan parte hartzailea. Eta gero, alkatetzen egoaren lau urtean konturatu gara hori holan ez dela. Parte hartzea dago dana, eta aurrekontuak urte guzti lantzen dugu. Zergaitik, badibidez, ontxe azaldukot lehen urtean ekarri genuen parkoet, ez da? Bai, emon. Hau ez azal lehen urtean, guz hartu bintzesan ekainan udaletxean, ez gindu indiakin udaletxe bat zer da, kontatu ginen, zinegotziok ez bagen gol, nire nautik egon da zorra, gobernure torrezenak gitxi, eta zaino, ba, herritarrak orduen ez daukie inongo ezaguntzari. Eta udaletxe espadori ezagututen, ez da hori parterik hartuko. Bat, eta bi, jente espadori informauta, eta prozesu baten ez pogu inbinten, non, emontzak ikusiko dirin urtetara, hau da, gu joan gara urtetan, aurrekontu parte hartzaileetako proposamena, aurrek urtetako proposamena eran urreko urtean, da, bueno, honen badatoz, pelikula salduko eskoia, pentsaldori ziringo daurien, eta sartuko esku hori aldori moduen. Eta ez, proposamen bat hau dakagu, zuek batzartu zuen kontura udaletxe jarriko dos baliabideak gure baduzue, eta gero hortik proposamena egingo da. Gu dakago hasierako behar bat. Hori bai beharrezkoa da, eh? Otzotzean gaiak eramatea, harina okur landu barik, ba, bueno, nahiago izaten da, ez? Base bat aukin, zegoen, ba, jentea ez da oitzen, ez? Gu bai bigintzan eta udaletxeko diruzarrerak eta hori guztiri anantzakin dauena, ba, hainbet urtetan azaldu dugu, eta, bueno, ikusten da, ba, bueno, azalpen hori, manteni du inbadala, gehiago dugu itxau,
ba ulertzeko, ezta? Za adibidez, auzo batera soaz eta esan dutzue, bueno, ba urten jaietarako diru gehu beharko guz, ez jaieko, no, harintxo soaz, da, ba igual, 2.000 euro gehu sorten, ze pentsugu beste egun begia usartzea, eta, barkatu, eske, 1.000 euro dauz aurrekontuetan, eta 1.000 euro dauz gazatotzu. Udaletxak esteko 1.000 euro gehutzako, txale, ba, ba, unke desastre, ben, ez da dinuri, 1.000 euro estaz, eta, eske, ez da, partidean zuri emoteko partidean, orduen, gure gozu, bota atzean zei duile bete, aurrekontu aldaketa atingo guleko inbetetik edut ikusten dugu kendo aldala eta zure arituko dugu, ez? Horro horre gauze, azaldu inbadire, inoz ez tozko ere azaldu, ez togu lertan ez, betzen dugu boltzea bat dala, boltzea diferenta eta ez da bakotxari toketan jakon errepartotik hartu behar. Orduen hori zinde, lehenuko, ba, oitu inba zaren, ez da? Oitu inba dana, norbera be kontuatuten, bazelan, basamortuen iten dala berba, ez? Hori 2007, on ja, ba, bueno, konteko zuen bainatek zelango salto gondan PowerPointan kalidadean, eta herritarren partartzean dela. Bueno, hau zen lehenko urtean, sartu guntze zanean, eta, bueno, gai ordenea, bueno, esan, prozesuen azalpena, herritarren ekarpenak, eta gero, ba, bueno, ba, urronko urteako zer proiektu egongo ziren. Bueno, aurrekontu partartzaileak, segaitik herriko diruek non eta zelan gastatu erabaki da dilako eta horretarako non auzoan bertan. Beti, alegintzen gara, auzoetara joaten bertan bago taberna bat, txoko bat, ermita bantan bindogu. Orduan, gu beti hurbildu gara jenta dagoen lekura eta ezin izan danean, ba, kulturetxean edo udaletxean egin dugu. Eta beste bat, herrita, udalak herritarrengana joan badabalako, eskori da kontzeptu. Adibidez de Montarren. Gu egon da gazo auzo baten, urte baten, da esan, eske auzo honek ez dago aseran, espaloi bat dugu auzora joaten. Bale, urronko urtean, bagoaz, eta zelo, bueno, urronko urterako aurrekontutan egon goda dirue espaloi hori egiteko. Ha, bale, derto, eta dala gana jarriko dozu, baina bideak zuen hartan adostuteko zelago espaloia nahi dozuen. Ez. Nien noan ire auzoko asarratuten, espaloiak zelagoak izin badan, horretako zuek zeuzinen. Zuek azarratu hausoko agaz, ze horretako zeuzi hori. Zegar, gu jo ginen, konbentzimentu agaz, jo, militorriko bat anean alkatea esaten, zu buruzu modu, jo, jantolatutun dugu. Jo, altaria maz, daia erau gogu, benetan, berbea errespetaduko bada. Gero ikusi barko zan, zori da beste gozoa, deskontari gara la kruetone. Bueno, bai joan gintzen zan, da zan, bueno, beha emendi batxarratik urte madari, bosi, zazpi, zaugarri, guk lan duteko, torroma batxarra dituteko. Vale. Ezaugarri horrek etorri batu, eta aurreko bilatera edo, eraman gindu proposamenean plano bat. Bueno, ja honek ekarri dozkue, ja pentsaute daukiena, eta iru proposamen diferentu eraman gindu zen. Ba, nik gehu nahon ez berba, teri buruz, jazta, hori da buruzuen azaldu. Bale, batxarran, agertu zan, eta, bueno, hor ja, lotu zen akura gehiago zelagoak izan barzaben, ba, espaloi horrek eta kale horrek. Ba, aurreko batxarrean, ez ginen ez eraman errematote jasau zuen. Ja, iru batzar da nio estu zuen batzi, no zedez, bega, bega. Ja, batzi zue, izue eta inguru zuen, ezta? Eta jenta beha, eta gabiz berbaz, sortzi hilabeteko prozesu bat. Bera, gu pentsan gindu nahi eta urrongo urtean, ezken ezin sortzi hilabeteko prozesu bat, eta urrongo urterako proiektu. Joan, jazta, eh? Ja, eginda da. Eta hor duen, parte hartzak ze arazueko, sortzi hilabeteko prozesu bat izan zela, eta urte eta txeratu, zabela? Seguk esaten motzu udaletxeko arkitektuari, bueno, zuk asko dakizu aserari buruz, iztezu asera bat, aldala kuadriztezu honetak presioetan, eta izu. Ba. Ile betean, proiektue, ile bien, proiektue lotutak ingo zauen, aurrekontutara sartu gindu, da zagoen, betu, parte hartza eskatu zinduen asera bat, ba emendeko zu aserea. Ez? Eta, bueno, guki, lortzen, aleginduko garen da, jentearen ikadua zotea. Ze gauze bat da, informatutea eta beste bat da, jendak hartzea kontzientzi benetan udalak errespetuko dala bere erabakie, berak hartutako erabakie, eta gero, konfiantza hori dagoena jendakia parte hartze handia badeko. Hau da, gaur egun igual, batxar bat deitzen dugu, herritar batek ezin dugu etorri eta ja, bere karpenak harina bidaltzen dugu udaletxena. Ze, benetan badaki hori alde kontauko dala eta bere proposamen hori edo, ba, bueno, maiganaen dagoela eta ez da behedatuko dala. Ez da, hori lehenago, esan bentzauko egiteko, eta baina, jo, ezin ez joan, baina, ardurea dekon dira osoan, baki zer behar da, eta ze bidaltan, ez da? Eta gurri faltan jakune da, urronko prozesu moduan izango zan, benetan lantaldeak sortutea, ja jendea formauta egon da,
ya izatea erabakitzeko eremu bat batzordean, ez? Ze, claro, interes personaletik saltatze hori baneko gatza gurtetan duen, ez? Gurtuzu? Bueno, selezen badaukie, eretzik entzun behar dauz, eta bueno, horretarako antolatuten dire auzo batzarra. Eta, bueno, hau zizu 2007 eta lehenengo aldiz. Orduen egonien hiru alderdiak onartu genuen, uste duzu moduen urriaren 29, ja, bueno, ja irailean hasien egiten dira, orduan lehenko urtea zenez. Eta, bueno, asmo zen, azaroko lehenko 15 egunetan herri batzarrak egitea. Bueno, orduan egin genuen bandoak, herritik kuñak megafoniegaz, gero bigarren bando bat beba, eta gero bakoitzeko deialdi bereziak behin genuzen, Neko turra emo, jendeari informatu. Igorren 40 pertsonak hartu eben, zensoren 105 hartu eben bakarrik prozesu honetan parte. Egin zirenak izan ziren hor dauzen auzoak, gero erdigunea eta bestat merkatariak. Baina, konpromesua izan zen handitzea. Gazteriara eta beste urtebetan egin duguna, zabaldu auzo batzarrak. Gero, horretik izan dut prozeso ireki bat dela eta ez konkretua ze askotan egiten genuen igual batzarrak merkatarik az, dizetan, joa, beste guia hiero dago zuzeneko batzarrak udaletxe az. Bueno, venga, ba, agertuko gara, ba, zenbakiek ez daien geltu utzea, edo gazteriagaz, edo eskolagaz, ez? Amabostean batzen eskolako eta guraso elkarteagaz. Adibidez, esaten duenean, batzartu badala jendea dago lekuen. Guraso elkarteko batzarrak eite zen nire herriko taberna batean. Zaitik, ze, guraso elkartekoak, umeak eskolan itxita gero, taberna horretara jaten zielako. Orduan, zinegotzik hartu zauen kostumbre, ba, amabostean edo, agertute taberna horretan da kafezin hartzea eurekaz. Eta batzarrako niten ziren, era informal baten, beha oso eraginkorra. Ze, hartu emona udaletxe eta guraso elkartean artekoa zen zuzenekoa. Orduan, planteo zenean, eurekaz batzar bere zitu eta zehazkoen, noz, arrastiko zazpiretan umeak baino begu zenean, edo farien moen motxegunan, edo inglesek dut zenean. Orduan, ja hori adiezken duen izan. Eta batzarra nahi tendi, eta berran. Hori zara, batzarren eretxia jaso egiten dira, eta gero udale ordezkariek argitxe gendun, lehen urtean ez gendula erantzungo. Urron urtean erantzun egiten gendun. Zegaitik, gure genduleko urte osoko prozesu, zein gorren dauz hainez prozesu gorra un partartzaile, gau da, ez da obra bat egiten prozesu partartzaile bat martxan ipini barik, ez da, bueno, ja horre, ondino kiroldegikoak aprobezatzen intertire, egiten dauri ez planak eta kursioak eta udaletxeaz konta bari, beha, bueno, ia, erabaki guztiek hartzen dinak, horrek, parte hartze prozesu prebio bat dauki. Dara, hor duen, lehen urtean gure genduen esentra osan, bueno, hau prozesu bai da, bakar, aurrekontu inguruen, eta ez dugu erantzungo beste galdera izak. Gendu, lehen urtea izik eran, ba, jentak atrasko gule, nire terrenak errekalizeko kozu ez, eta egin esan, holan izan zen. Eta hor egun jaulan ikan dugu. Naiz eta aurrekontuen inguruan izan, badauzen ez beste foro batzu, denari buruz ziren darba. Naiz eta lehen guztan hori pire, gero kontatu ginen, zu, erritarrak gure denari buruz berba ingo dugu, eta gana ikusiko da, gainaten aurtengo proposamena. Eta hori, ebatziak gero batzordetan hartzean dira, eta saldo genuen, herrian ze batzorde egoazen orduan. Gero askaldatu gu, zegoen, parte hartzekoa jarri dugu, eta guzti hori. Arantzako zondo esan dau, parte hartzea, bermatuteko dirueko bat dauela. Eta gure aurrekontutan hori agertu dela. Adiz, guk indogun guzti indogu zinegotzio bolondrez moduan. Guk ez du gordein duzen parte hartzea gaitik. Ze, bueno, aurreko legin zaren ez genuen duan gilingurik eta horrein bez, eta bueno, beste alderdeik ez dabe nahi dirurik astatu horretak. Ordu me hono, lortu gendu gitzen ez, simbolikoki zabaltza partida 1000 € gaz edo, beha, bueno, dino ez da neokutu, ze gero eskara adostasun betera altzen, Zigorren be hori da. Alderdi bi gitxienez, ados jartzea. Eta aldala irura. Osa, Igorren pasan urtean hartu zirean, osa, lege gintzaldien hartu zirean plenoetan 1000 € bat erabaki, eta 1000 € horretatik, 1918 zizien hau batez alderdi guztiek ados dita. Horrez, suposatut esan, Kristo gara lan. Erritarrakaz, erritarrak egindako ekarpenekin joatea batzarretara, batzarretan hor bultza eta bultza, ez? Gaina Igorren bedeko beste indar gune bat, eta da, plenoak 15
orduen beste alderdiek joaten basian auzo baten edo esandakoan kontra bozkatzen, ba bueno, ba oso guztia gertzen sanan eta ite zen naturak parsinas. Dala egin genduna oposizioan egote ginela guk ireki, bai alkatetzan egin genduna da 15 €, bueno, ustot proposamen moduen emoten, Bakit igorrekoak imartzen ipini egu, eta ondo fluzetzen dago, bai beharleku da kristo langoa 15 € bat hartutela. Bueno, ba, jenteak erantzuten dago. Bueno, nahi dira batzordeak, hor batzordetan ez tabai datuten dira, eta ero urtean maiera baino lehenago, alegin du aurrekontu konartzen. Adibidez, 2010-an alderdien artean eztabaida sortu zen, justu hauteskunde aurretik, beha bestela ja, asmoa zen, urtarrian batean ja onartuta gota behin betiko. Dela gauza oso gatza dena, bueno, nik uste, mankomunien da beste herrietan, ba, pirilean edo ustailan edo onartzen dira. Ze sistemea hemen igorren, gaur, bueno, bainatik, jantua, baina da, irailan inbatzar guztiak, urrian ja proposamen guztiak eta zifratara pasau eta azaroan ja erabaki zeringo dan eta azaroan ja onartu behin behinekoz eta ja urtarrian batean behin behinekoz. Eta aurrekontuak azaldu eta gizarteratu. Hau bai da oso garrantzitsu, eta naiz eta esan informatu gala eta komunikatu oso ondo, norberak ikusi arte ez da ikisten, ez da esaten da moduen. Eta hori da guri hori paseako. Lana egiten gendun, hau da, auzo bat eraten urte bat eraten, zelaz duen, bueno, eske, basta. Errepidea ezin da sarkatu, ze trafikoa asko dago, eta ze barra bidea da, bale, errepidea da foru aldundikoa, eta egin dugu tramitea. Urte dut eran dugu, joan auzo, eta zoa, ez da zuen ez ebes, ondi ez dago ze barra biderik, semaforirik ez ebes, eta kontatu, karo. Zeran ez duzko gotako bronka, urte dute pasau da, eta ez dago gure barririk, eta karo, ez dakik zenbait batzarrein dozu esforu aldun dian, ez dakik zenbait idatzi, eta ez, edatzenak, ez eskoa, ezin dala, prioritarioa dalako, praktikoa ez murriztea gau. Eta gero, txistea da, Arantzazun eta Lemoan, foru aldun dian berak indotziela, behi gorren, kasti gauta do, ez dozko itzi, ez oskoen itzi iten lagurten. Bueno, hau da adibidez, Arantzak azaldu duena, guk azalduten genduna, ez? Urtero, zeintzuk ziren kapituloetako diru sarrerak eta gastuak. Jendeak be, ohitzeko ikusteko, ba, esatu etxezunean, bai, ezke igorren garbituten gaztean dugu zuen 1.000.000 peseta. Ba, jendeak egiten atzu horren, ez? Ezke, birriten, kaleak itxik garbitan dauri edo, hormak ez dakizer edo, ez? Ez ez, ezke 1.000.000 peseta gaztean dugu. Osa, ez ba gendun loituko edo danok apungo gendun aldura purbet, ba behitu, ba alko gendun kiroldegi bete, amar urtean, ba garbikusien prasian. Bueno, hori horre moduko kasu bete, ez? Esan gure, azken argente, asko da egiten zoen berba, ezekielako. Da dana, ba, gure neukosan ideak aitek, ez da? Eta orduen, harreman zuzen hori aukitea oso garrantzitzu zen, eta adibidez hori guk azaldu iten izin dugu, pasa. Eta, bueno, kasu honetan, urte honetan egin duen akatzetako bat izan zen, esatea, zer zen, fijo, urrenoko urtean egongo zena libre. Eta, bueno, hori izan zen gure, Fabioaz, ekonomilariek zarte osku. Otzailen arte ez dakit diputazioak ez direlako zango, zegoet diru dagoen udalputzatik, eta nik urtea ez dauka zarratuta, da nik, bai, bai, jakin behar. Zeno, hau zuetara esaten zer, hori izan beti, zer nahi da ben egitea urrenoko urterako, eta orduen, esan badot, zu, badau, 1.000.000 € edo dalakoa, eta zenbaki horrekin joan ginen, eta gero azkenan, zero bat gehiago jarri bar izan gendun, hau izan zara zaroan, ba, otzailan, zero bat gehiago. Hau izan zan lehen kurtea, honek balio dago, oposizioan zauzien herri guztiago, ikusi zuen, honek ez dago zeitasunik, nara mazkutre, kelaretxe. Da, jente asko baloratu eban, benetan, lehoko eskoaten zaldako, alkatea eta zinegotzeak, alderdi guztietatik bana, asaltzen zein zen bere herriko egoera. Gero urtetan zehira hasi dugun konfiantza. Jendeak esan sinistan eta auzo guztietan eginda esanekoa. Bai, onja da beste fase bat, laburtetan gero beste fase bat ikusiko duzu, onja prioridadeak plantetan dira auzoan bertan. Osea, ja auzora goaz eta ja da prioridadeak honek dira dauzen beharrizenak eta zuek ja esan zer nahi duzuen sartzea, ez? Osea, ja gauz beste fase bat. Orduen, berba klabea da parte hartzea, ze aurrekontu danan sartzean dire, guia azkengo urtetan ja jarri ontzen izima zela 21. mendeko horrek, eta hor sartzen dugu parte hartze guztia, aurrekontuek eta guztiek. Eta bien batzan horra egitek,
jendeagaz egon ezik, ez da belako parte hartzen. Eta egotek, suposatu dut da, hori ze, hori ze, iluntzean, jendean libre da benean, eta aldala atletin partiduek ez da zenean, ze girtzen da pilo bat, ze askotan tokeiago, atletin partidu ditako gureak ipita, ze futbol sale bat ez ginen, eta hori duen, pues, hola hoa katzak iten gendu zen, ez? Eta, bueno, oso eskarrenekoa da parte hartzea, zizan da moden dela sortzi urte, gehiengo okitezen alderdi gaur egun bigarren indarra eta bildu da lehen indarra igorren. Eta egin dugune, beti egin dugu, zinegotzen medioan. Osea, PowerPointe zinegotzen bat egiten eban, urronk urte den kuriosoak ingen duzan, kesituekin, hobeto asaltzeko, diru sarrerak eta hori guzti hori. Eta aurten, ba, alkatea berakin da, eta ikusi zego, bueno, eneko la esku hobea, eta orduen, ba, Boris. Ba, jendak hori, eh? Azken oku urtean, hauteskundean aurretik, joan gintzesan oso batera, da, bueno, gehiengoa esan gure ingurukoa, eta botozkoen kriston txaparrea. Hau eta hau, txekuk aktak jasotzen gendu zan, eta aktak banatu bertan. Osea, erretarrak esan dako batu, eta banatu. Aktu eta banatu, eta gero. Apila maiatzan, egin, beste ronda bat, ba, esate goitu, ba, esan zanetik, hau da dauten egingo dana, eta oso parri, ez? Ba, botaz interesean zaparra, ez gara, aktak urtero jasotzen, da, bueno, ba, borra eta mar gau, berrore gauze bat basan, ba, egin da zazpi. Karo, egin da zan danak, ez? Baina, nahiz eta kristuan bronka gota, zaten zuen, bueno, beha, haber, urronko datozenak be, badeki gogoa eta asmoa, etorteko udaletxean, aunque sea arpeien moten, ez? Zaten zan, zegoen txarte, gu, beti horma, ez zeuken aragirik, ez? Beti zan horbean, udaletxeko batea, dola, ez? Da, egin gitzinez, ba, badeko gu desaugetako aukera hau, eta, bueno, eta gero beti albetik urtena bat ezer, bueno, eta imega osin dozku ez, ez? Ze, egizan, espada gero ikusten, egidara, konfiantzea biraltzen da, ez? Horden hori, parte hartzea da ordu exaktutea, eta konfiantzea lortutea erretarrekan benetan politika iteko beste erabat ten sinisten dugula. Eta hori bai da, dino, errotu dute eta hori gaibet, eta hori ikusten da moduen, eta baina tekontuko txu bere esperientzia, baina ikustu eta erretarra bai espertan darila, eta hori, emaitza baino ustaz, ez? Ezken zenean, ba, bildu pila basi dauela, honen aldeko proposamena eta indarrak horreten dugu.